irudikatu zazue mekanikari bat. Hortxe, kotxe azpilan, bota eta etzan da, kulata aldatzen, eskuk danak oipez beteta. Bueno, zuen mekanikoa buruan aldakazue guantxe? Ba, beitu, hemen txenao, iratekin, dabea da, mekanikaria. Ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, da zu? Ondo? Ondo, bai. Bueno, zuk bugiak aldatzen dituzu, karterran horri biltzezea, aldatzen, baina jendian aurre iritzia aldatzia, ez da, erresa, ez da? Ez, egia esan ez. Azkenean jendeak etortzen denean ez dagoituta mekanika bat emakumezkoa izateak. Baina, bueno, aigea txirrik txarrak hau betzen, ez da? Hori da, bai. Botako da hemen irati, eta elkarrekin ingo deu, nola ez, ondo pasa, eta txibilak prestatu, era beresi batian. Kaixo lagunak, eguerdion, eta irati txandi, ongi etorri. Bueno, mekanikaria zea, ez da? Bai. Familiarko tailerra dakazue, ez Hori da? da, bai. Donostin bertan. Bai. Danetik ite aldezue, elektronika, mekanika, Bai. karrozeia ebai? Ez, karrozeria Hoi beste ez. batuntako, hemen Bai. mekanikari purua gea, bai, ados. Hori da. Zukalden zemuz moldatzen zea? Bueno, moldatzen naiz. Moldatzen zea? Bai. Eta zeharrak dakazu sare sozialetan zure bideotxoiek iotzituzuna konpontzeko autuak eta, Bai, arrakasta izan du, bai. Ze izan da, sorpresa bat izan da, Bai, hola? sorpresa, Ze bai. ona. Bueno, ikusiko zuen, gaur ikasiko deu, baina behi jarraitzen bat zuen, zuen kotxia konpontu halko zuen, mekanikari batena jungabe. Eta gaur, txibi behar batzuk ingo ditugu elkarrekin. Jaten ondo moldatzen zea, Bai, ondo. gauza eharrengo dugu. Bueno, lagunak, eta irati, garatuko izut erreztakin nundik noa ebiliko gean. Ados? Bueno, azteko tamen ningo deuna esan deuna, txibilak era berezi batean. Zergatikan, hemen ningo ditugu txibilak prestatu, Pelaio erara antzeko zerbait, ingo deuna baratzuri tipulina, txibilak piperminakin, ingo deu txibilak geho txikitu eta ondo zukaldatu. Vale? Ze ingo deu? Ingo deuna da tipula hau, azalak kenduko jau kanpoa, gogorrena, marra bat ingo diou, eta egosten jarriko ditugu uretan. Bale. Orduan, beti izatea normalian txibilak betetzen diala gauzekin. Ba gaur ingo deu alderantziz. Gero, azalolako bat erabiliko deu, ateako deu tipula, eta ingo deu tipulan barruan txibilakin beteko deu, eta zeingo deu, gero, palillotxo bat jarriko jau, pasako deu irina eta arrautzetikan, eta prejitu ingo deu. Orduan izango da tipula bat, txibiz beteta, bale? Hori izango da gaurko plateran oinarria. Gio nola ez, txibitintan sartuko ditugu, hemen dago la tipulina porrua, ingo dugu ondo gorritu, baita ere botako jo gio salda eta tinta, eta hori, gio tipula horiek sartuko ditugu saltxa hortan, bale? Gio pasako deu, txukun jarriko deu, eta lagungarri bezala ingoizkio barazki batzuk. Barazki hauek, kasu honetan, hemen dakau kuiatxua, azenaiua, endibia, ingoitu eta baita ere perretxikuak, moztu, era desberdinetara, eta salteatuko ditugu, hemen dakau, sesamo olioa, soja saltxa pixkat, eta jengibre raiatu bautako dio. Ados? Osango dira txibi berezi horiek, ba, guarnizio honekin, lagungarri honekin. Ados? Ondo. Zandun bezala, zukalden zemuz moldatzezea, labana zemuz moitzezu. Ondo, uste ondo, bai. Detornilla hori abezain ondo? Ez. Ez hain ondo, mekatziz la mar. Bueno, zu hasiko zea barazkitxo hauek garbitu, txikitzen, eta saltza martxan jartzen. Eta ni hasiko naiz, baita tipula jarriko dugu egosten, eta betegarria martxan jartzen. Ados? Oso ondo. Bueno, jendez esateu, juten dan zuen tailerrea, eta esan deun bezala, koste iten da jendia aldatzea. Ez da jendia juten da zure gana aldatzea, o anaian eta itana juten da zuzenean? Nire gana etortzen dira, baina galdetzeko non dagoen mekanikoa. Benetan? Bai. Katxiz, da mata horrek ze zorrarazte izu hor barruan, esatezu. Bueno, hasieran, bai, molestatzen zitzaidan, ez? Baina, bueno, orain... Oitu intzea? Bai, oitu naiz. Zoritxarrez gauza txarretare oitu eta jendia, Bai, azkenian, ba... Baina, bueno, nik usten dut ja behin da berriz juten dana ja jakin gaula zeinan beta getxeko mekaniko, ez da? Bai. Vale, eta danok iten dezu edanetikan lanian, o bakoitzak zuen
zuen lana dazkazue? Bueno, printzipioz nire anaiak eta beste mekaniko bat daukagu, eta beraiek mekanika gehiago egiten dute, eta nire aitak eta ni egiten dugu elektronika gehiago. Elektronika? Bai. Gehiago guztai zaizu elektronika, baitu nire Bai. galdu iten naiz. Bai. Ni rio juganekan da mekanika, ba hori, kargula hori atxukundu, eta bestia, eta gauza batzuk egiten ditu. Bai. Baina elektronikan, ja, galdu, hori kasi behar da pixkat, ez da? Bai, zailagoa da. Zailagoa da. Bai. Vale. Bueno, eta zuri, baina mekanikare bai dominatzen dezu, zer gustatzen zaizu gehiago? Bai, dominatzen, baina, bueno, gehien elektronika. Elektronika. Azkenian, bai, eskema elektrikoak eta beiratu behar dira, eta guzti hori gustatzen zait, bai. Vale, bai, eta txipak, eta Hori bestiak, da, eta bai, nik hori bai, eske honek esateu aldatu dio ez dakiz eta saldiak igoia, eta nire, bala, letxe, zein du hauek, Ai, ama hor galdu iten naiz, Bai. galdu iten naiz. Ni banein, kargula hori haundillo, gasolina gehiago eta potentzi gehiago, baina Hori hortik da. aurrea galdu iten naiz, Bueno, hor da Vale. kasu labanak, Mozten hasiko naiz? bai, moztu hori da kendu, lehendabiziko azala kendu, eta bestia txiki ingo zu. Vale, oso ondo. Txiki ez da ere hain txiki hain behar, zeatik gero pasadoretik pasako deu. Vale. Horrun saltzaiteko Vale, da, vale? Baina vale, pusketetan oso ondo. ingo deu, vale? Vale. Bueno, ondo. Eta, bertan, txikitati bazenekin zuk mekanikari izango zinala? Ez, txikitan gauza asko izan nahi dituen. Bai, suhiltzailea, adibidez. Ni bomberua eta pilotua. Bai. Ai, ama. Zuhiltzailea, eta, guandik, bueno, garaiz gaude, garaiz Bai, gaude, ez, ja, hemen geratuko naiz, bai. Vale. Eta, nola tan sartu zinan bertan? Bueno, ni ikasi nuen administrazio eta finantzak. Oso ondo tortzen dialare, bai, ez da? Bai, noski, bai. Eta gero, egon nintzen urte batean, lan egiten, ikasten nengoen bitartean, enpresa batean, eta hor konturatu nintzen, agian hori ez zela nire Gogokoena. pasioa hori da. Orduan, gero, eta jarrera jo nintzen, eta hor gutxinaka mekanika eta elektronika ikasten hasi nintzen, eta asko gustatu zitzaidan. Vale, eta elektronika hori guztia. Etxian ikasi ezu gurasoen gandik, hori bai formatu inbiar izan zea ere bai. Printzipioz tailerrean guztia. Bai, Baino pentsatuta daukat etorkizunean ikastea. Claro, zeatik, gaina elektronikan mundu hau, dijoa velocidade batian, kotxe guztiak gero eta elektronikoa gualdia, gero eta... bai, etorkizuna da azkenean. Etorkizuna da. Bai, Mekanika ere bai ikasi desuna, dena etxen ikasi ezu? bai, guztia. Ze ona. Zen iti oso kaso gehiago nahi, jo aitai. Bueno, gehien aitari. Bai, bai. Hane esatezu ze bai, etxen aitai galdeutuko jo, Hori da, bai. Zer da nahi, gazteago o helduago? Ez, helduagoa. Helduago, Bai. ados. Eta zuk sartu zinanean, anaia betire bai horre onda buru belarre? Bai, niri asko irakatsi dit baita, Osea, asko nire gana etortzen zen, eta hasieran sobre todo esaten zidan. Nahi bai ez zu bateria hau aldatzeko dago, eta animatzen zidan, hori egitea. Vale. Eta adibidez, zer zantzan lehendabiziko gauza konpondu zen duna? Ez dakit, agian EGR bat aldatzen, A ver, zer da hori? Zer zan dezu? EGR bat. EGR bat, zer da hori? A ber, hori printzipioz autoan admisiotik haizea sartzen da, Bai. eta gero konbustioa egiteko eta esplosioa, eta gero eskapeko gasak Bai. eskapetik ateratzen dira, baino parte bat berriro rezirkulazioan sartzen dira eta horrela ez da inbeste ateratzen, ez? Vale. Berriro gaz txarroiek Hor biltzen sartzen dira dira, bueltaka. hori da, bai. Ados. Eta hori da, lehendabiziko aldatu zen Uste dut baietz, Ja, bai. mamillan barruan jo sartu zinen, ez da? Ez da oso zaila, Ez, tornillo batzuk, eta bai. Vale. Ez que guri bakizu, beti irutze zaigu, mekanikon gauzak dia... Bai, ikusi eta gero gauzak erresa ematen du, baina Bai. ikusi arte, ez da? Hori da, bai. Hori nire neskaruna esatu gauza kontrolatzen da, bornea zer dan. Zeratik hanbein juntan, zantzioen, borne hori gaizkidak azu, eta esaten, ni gauza asko zautzitu kotxekoak, bornea baki zer dan. Bueno, jende asko ez daki, Bai, borne da jakiteko bateriak eusten duten bi burni horrela, tak, eta Hori da. hori dira borniak. Hori da, bai. Ez que gila esan hor, hizkuntza berri bat ikasi bihar dare bai mekanikan sartzean, Bai, ez da? hori da, bai. Bertako listak, herramientak, Hori da, zenbat hori da. kotxeko atalak, ez da? Bai, hasieran oso galdutan nengoen, Bai, Osea, bai, berdin zitzaidan alternadorea, kompresorea ez nakien ezer. Bai. Aurrea. Zenba Bai. denbora zoaz ja historiakin? 2 urte. 2 urte? Bai. Vale, ondo. Eta 2 urte hau eta geho, ze ona hasi zinela sare sozialetan sartzen, erakusten zure lanak nola egitezen ditun, Bai. eta ze arrakasta uki dezun, ez da? Bai, asko, bai, ez nuen espero, ez da.
hasi nintzen ze ni pandemian makillazko TikTokak igotzen dituen, eta gero ez neukan denborarik, eta esan nuen, gustatzen zait bideoak egitea eta hori, eta egingo dut mekanikari buruz. Eta horra hasi zinean? Horrela hasi nintzen, bai. Ze, eta ja makillajean egite dituzu jarraitu zuten, edo ez? Ez daukat denborarik. Ez daukat denborarik, buen hortako. Ai, ama, ze hona. Bai. Ondo. Oain bilak sustartu berko dituzu ez da? Bai. Bueno, hemen jarriko, hau zuretako, hemen jartzeko martxan, eta ni hemen hasiko naiz txibilan egiten. Bagoaz txerek etxarraka. Ondo zoaz, Ezin hobe. Eta irati, hor, zein izan zen lehendabiziko bideoa igozen una mekanikai buruz? Lehenengoa errueda bat ateratzen. Vale. Bai, 5 segundu edo irauten zuen, osea izan zen, zerbait igotzeagatik. Eta bertan ditezen una zan, gurpila askatu, eta geho berria sartu, edo pintxa zuena? Ez, bakarrik atera. Bakarrik atera? Bai. Eta, ja ikusi zen duen ja arrakazta aukizula? Ez, hori ez. Ez. Zin izan zen lehendabiziko bideoa esan zen una? Ai, ama, arrakazta. Lehenengoa airbag bat ateratzen. Airbag bat, Bai, volantearena, eta beste eurrengo egunean behiratu nuen, eta pilo bat arrakasta izan zuen, eta horre esan nuen jarraituko dut edo ez, pixka bat beldurra eman zian, ez, momentuan. Zergatik, beldurra? Egia da jendeak asko kritikatzen duela. Ja. Eta orduan, Zenbat bizita eukizen una adibidez? Urrengo gun hortan juntzinanean, zenbat zeskan? 100 piku mila? Bai. Ai, ama. Eta jendiak zer jautzatu? Gauza honak, otxarrak, danetik jarte zuen, o zer jarte zuten? Danetik, baino komentario txarrak asko zeunden, Bai, Bai. Katxiz, lamar jendiak kritikatzen artista da, Bai, azkenean oso erraxa da, kanpotikan. Bai. Eta nola eramantzen duen hori? Zezantzen duen, bueno, ze ona, jarraituko etiten? Bai, nire aitata nahiari galdetu nien. Naizu, bideoak igotzen ari naiz, eta ez dakit jarraitu edo ez, eta beraiek animatu zidaten. Jarraitzeko? Bai. Vale. Jendia juten da tailerrea esan ez, betu hemen iratin tailerrea etorregea, hemen gaude, ose? Ez dut esaten ze tailer den. Ez, Eske lan pilo bat daukagu eta ez nahi egu ez da gehiago ukitzea, ez? Vale, egin bideoa, baina lasai, betiko bezeroak nahi deula nahi, Hori da, bai. Bezeroak bai esaten diate, ikusi dizut TikToken, bai, bezeroak bai. Ondo. Bueno, eta hori guztietik zen izan zen, nola hasi zinean iten? Zer da, bideo oso sakonak, landuak, asko kostatzen zaizu ditia, edo nola? Bai, gauza oso komplexuak eta denbora asko eramaten dutenak, baina nik gero bideoan erantzuna badakidanez, Zita batean itezu? Bai, bideoa bai. Baina arazoa konpondu ez da inerresa. Hori da, gaina bideotan daola emateu ze erresa dan, konpontzeko auto bat edo arazon bat, baina gero astrezean nien etxian, zenbat, arazo sortzen diane bai, ezta? Txapa hau irikiet, indet horrela eta pestaina hau puskatu zait, gero hau indet eta beste hau, eta azken nien konpondu berren, ni behintzat askotan, bueno, desmontatzen ona naiz. Gero montatu inbiar dana ondo. Hori da, desmontazia oso erresa da. Oso erresa da, normalean desmontatzia, eta gaina pieza batzuk puskatzen, baina ez, gauzak txukun inbiar dia, bestela gero indezuna, baina okerroa lagatzia dakazu gauzak ez da. Hori da, bai. Ez da izu gertatzen hori da, taierrian jendia etortzen dala kotxia erdi desmontatuta norbait ibili dala konpondu nahian da. Bai, gertatu da. Atzo usteot, etorri zen... Atzo bertan? Bai, etorri zen bezero bat, esan zian, haizu, eske autoak olioa galtzen du, eta esan zian, ni eske egon naiz olio aldatzen, eta orain... Eta orain, zoze ez detondo itxi, edo juntaen bat, edo... Hori da, bai. Hala izatea, bez? Desmontatzia erretxa izatea. Bai. Dio montatu inber. Hori da. Guri atzeko zerbait gertatu zegoen pandemian, ema ogillak mundu guztia ogille iten da. Eta gio, pandemia bukatu da, eta ja ez duen beste jendeko ogille iten etxean, Azkenian, ikuste erretxa izatea, baino, gio inbiar. Bai. Bueno, hau martxan dakau. Jarriko temen olio txorrata batekin, baratzuria eta tipulina kasu hontan, hau izangoa, betegarria. Eta, sustantzi pixkat emateko ere bai, pipermina sartuko jot. 1, 2 eta 3 pusketatxo, horrela xe. Vale, eta ingo deuna da, barazkitxo hauek bai, oso ondo. Hau listo. Ingo etena da, bertan, tintantzako ere bai. Jartuko deu, txorrota bat olioana. Botako deu, hemen dakasun tipulina guztia. Horrela ondo? Oso ondo, horrik kendu jozu, lehendabiziko azala. Bale. Bai, hemen dikan ja, hola, kendu hau. Pixat horilla dakana.
Hori da. Eta hor erabiliko deu, honeaino hola, pusketetan moztu, eta ja prajitzen jarriko deu. Bale, oso no. Hoi zure kontu. Horrelaxe, pipermina honea, eta bitu ingotena saltzan barruan ebai, baratzuri ale pare bat botako ditugu, xapore pixkat emateko, bisitasuna emateko. Eta, irati, zenbat bideo daramatzazu, zenbat dijoaz ja? Ba, ez dakit zehazki, baino egun bideo bai. Un bideo bai? Noiz hasi zea historio honekin? 6 hilabete. Benetan? Orduan desente aktiba zea, ez da? Astero zenbat igotzen dituzu? 3 gutxi gora bera. 3 edo hola? Bai. Median bai. Ona. Eta ikustea jendiak gehiago eta gehiago ikuste ditula, o batzutan batzuk arrakastaka besteak beste ez, edo nola dijoa historia? Hori da, bai, horrela dijoa. Gainean larletxe da, ez duzte zupeitu, hain ningo dut bat, hau latza izangoa. Eta gero ez da gain beste arrakasta. Eta beste batzuk, usten dezu, igogo eta hau etzai guztau. Eta derrepentek izten arrakasta daka, ez da? Hori gertatzen da, bai, al final TikToken... hori, ez da, kontrola ezina da, usten dut, ez da? Bai, ez. Bueno, hori da, oso ondo, porro gaixa mozten, esan duen bezala hementxe jarriko tipulina, baratzuria eta porrua, tipulak martxan dazkau, eta nola, gure hasierako lanak martxan dazkau, bideotxo bat ikustea jungo gara, bale? Erreportaia bat. Eta noa goaz, txapeldun jatetxea, eta ikusiko zuze gauza goxua, indiguen gaurkoa, dana goxua itego, oazen area. Kaixo Joseba, ongi etorri Txapeldun tabernara. Usurbilen gaude, Jon, Astrid eta Alain. Etorri gurekin gure platerak ikustera. Txapeldun taberna hartu genuen oain dela urte eta erdi. Usurbilen hemen zentrutik gertu gaude eta Munalurra auzoan gaude. Gure jangela txikitsua da, baina 20-25 bezero sartzen dira. Barra ere badagu eta pintxo batzuk jartzen ditugu goizero. Eta dakagun gauzariko bena terraza da. Eta, egun nona atatzen danean, probetxu handia atatzen digu. Gure eskaintzari dagokionez, nik aipatuko nuke gauzik berzienak diala gure pintxo beroak, bai risotto, bai txerrikume pintxoa, bai bakailua eta hori. Gero barran tortilla patata, da oso goxua eta jendeak asko demandatzen du. Eta gehien bat egiten duguna, astebukaerako menua ere berezi xamarra da eta jendeak ederki dastatzen du. Platerrik berezienak nik uste diala bakailua tenpuran, kurri eta pikillo saltxarekin eta gure kalamarrak. Eta oantxe, iritsi da momentua, sukaldea ezagutzeko eta plater goxo-goxo bat prestatzeko. Hemen gaude, Txapeldunen sukaldean, Jonekin, eta hau da gaur egingo dugun platera. Da leka batzuk, salteatuak, ganboi eta almendra kremarekin. Eta horretarako erabiltzen ditugu bai baratxuri pixkat, gorringoa, esne gaina. Lehen da bizi, ganboiak zurituko ditugu, zatitu, Txapeldunen egiten dugun sukadaritza mota, da etxeko jana, gehien bat, hemengo elikagaiekin, saiatzen gea produktu ahalik eta gutxien ikutzen, eta gehien bat erabiltzen duguna da barazkiak, risotoak egiten ditugu pila bat baitare, eta bai haragi eta arrain mota ezberdinak. Eta gero segituko dugu lekak irakiten. Nik esango nuke gehien gustatzen dana da risotua, da falso risoto edo puntalete deritzona, italiar risoto bada. Arroza erabili beharrean erabiltzen dugu pasta grano bat, eta esne gainakin egiten dugu, eta bai ontxo edo gazta edo foarekin. Salteatuta, krematu egiten dugu, parmesano gaztarekin, eta hori pila gustatzen da. Eta postrea baita oso famatua da, eta da etxeko tarta, gazta tarta. Lekak behin irakinda daudenean, salteatuko ditugu ganboiekin batera. Gero, baratxuria botako jogu, almendrak krema egiteko lehenengo labean sartzen dugu 180 gradutan, eta gero birrindu egiten dugu esne gainarekin. Ja badazkagu osagai guztiak prest, eta hasiko gera platera aurkezten edo plateratzen. Bueno, Joseba, agur bero bat zuei eta taldekidei, eta hementxe gaude etxoiten, Txapeldunetik, zuei olako plater goxuak eskaintzeko, bale? Así que animatu eta laizter etorri.
Topa, karrik asko! Ai, ama, irati zeitxura horrek, Jope, ze goxua, bezarka handi bat, usurbildarrei, eta nola ez, plater goxoi indezuen danoi. Bueno, gu gurian jarraituko deu, eta ea, honean noiz etortizaten nekin sukaldatzea, ni irikitan nago daneako. Bueno, gurian jarraitu gure, hemen txedazkau, irati txikitu izkigun porruak eta tipulinak, baratzuria pare batekin. Eta hemen degau tipulina, baratzuria eta pipermina. Hemen botako ditut, ni txibila txikituko ditut, eta berta botako ditut. Eta hemen ingo deuna da, hau murrizten juten danean, txipiroian tinta bota, geho salda eta sukaldatzen utzi. Vale. Behar ditugu barazkia prestatu, bale? Vale. Hemen emango izut nik, zuri gailu emango izut, Vale. azenai hori zuritu, Vale. eta geho puxketetan nin. Vale. Geho adibidez, behiko deu kulatxoa hori, bai. Esango izut, igual erdiakin nahikoa dakau, bastoitxo batzuk ingo ditugu, eta hori, igual haue borobilak, haue bastoiak, hola, pixat, Vale. zure kontu guztien dut, Oso ondo, vale. Venga, eta ni txibilakin hasiko naiz. Oso ondo. Bueno, eta sare sozialez, bueno, mekaniko zaudenian hor, earki. Baina sare sozialetako, zehose prestatu berdeunean, beti lan ekstra bada. Azkenian lan asko behar da gauza horiek montatu, noiz grabatu, nola grabatu, Bai. itzein, ezta? Bai, hori da. Lana da azkenean. Bueno, ni printzipioz bideoak grabatzen dut eta gero ahotsa jartzen diot, orduan... Bale, etxea une batea juten. Hori da. Vale. Ze azkenean tailerrean hainbeste soinurekin ezinezkoa da. Ados. Orduan, zailena baita da ahotsa jartzea eta denbora ematea. Ja. Guztia grabatzen, agian minutu bat da eta esplikazioa luzeagoa da, orduan... Eta batzutan igual lanian zaude buru belarri eta pausu bat indezu garrantzitsua dana, baina ja indezu. Eta igual atzea pausu eta gero berreo grabatu eta holako gertako zaizkizue bai, ezta? Bai, gertatzen da, bai. Eta Kasu horietan esaten dut, egin dudana, baina ezin dudala grabatu eta listo, osea... Kontatzen dezu, osea, Bai. esatean dian voz en off horretan, ezta? Hori da, bai. Vale. Eta zu bakarrik hasi zinean montatzen bideoak o laguntza gabe edo nola egiten dezu hori guztia? Bai, ni bakarrik mobilarekin, eta hori prozesua grabatzen hasten naiz, bada grabatzen dut, eta gero bideo batzuk ez dira ateratzen, eta Beti beste gehiago batzuk... dakazu grabatuta, ezta? Hori da, bai, bai. Bueno, eta hoi guztia montatzeko, hor lan ordutan iten dezu, anaiak eta zesanten dizue, hau ez da lan ordua, o lan orduan barruan lagatzen dizu egiten, o nola kudeatzen dezu hori. Agizu, ni familian bizinez eta historia guztik asko dazkit, Bai. Printzipioz lan egiten baldin badet, bideoak grabatzeak ensi ez du denbora asko eramaten, ez? Ja. Baina gero edizioa, batzuetan momentutxo bat baldin badaukat lanean egiten dut, eta bestela kanpoan. Ja, bestela etxetik kanpo, zeratzeko esaten zu, Hori da. editatu, igo, Bai. abotza jarri, Bai. dio ez dakit, azkenian gauza asko hartu berdia kontuan, ez da? Bai. Ez dakit, o txukun ibili berda, no gustatzen zaizu nola teatzen zera, eskazala dana beti zikin inda, o txukun atea berda, ez da, telebistan, ez da? Bueno. Aldan neurrin. Bai, hori da. Vale. Eta hau, ze sare sozialetan ibiltzea, baten baino gehiago, edo... Hasieran bakarrik TikToken, eta orain Instagramen baita. Vale. Eta, TikToken hasi zinean, horra hasi zan arrakasta orduan, ez da? Hori da, bai. Hor da eskazu jarraitzaile gehiago Instagramen da baino, pentsatzen dut, ez da? Bai, desente gehiago, bai. Desente gehiago, Bai. vale. Aida indarra hartzen Instagrame bai, edo zer? Bai, Uste nuen ez, TikToken erraxagoa da nire ustez igotzea. Zergatik, han? Ze bideoak gehiago erakusten dira, nire ustez. Ja. Gehiago ibiltzen dira dantzan alde batetik bestea bideoak eta Bai, igual. Ja. bai. Orduan, sorpresa honera mande zure bai Instagramen hasi zean. Bai. Eta, Oso ondo. baina prestatzen duzu berdina batentzako eta bestiantzako, etxea ibiliko batentzako eta bestiantzako prestatzen, ez da? Berdina, bai. Berdina da, ados. Eta, gero, jendekin asko idazten dizu, leheno esan dezun bezala jendeak idazten dula, danetik esaten dula jendiak, Bai. hoi guztia nola eramaten dezu? Erantzun inbiar da jendiai, ez da? Bai, aldudan gehien erantzuten diet. Gana ezin da. Hori da. Claro. Eguneko bideoa, bai, erantzuten dut, baina gero hurrengo egunean beste bideo bat igotzean ja ez dut aurrekoan erantzuten. Ja. Orduan badakizu, erantzun nahi bazue, bisibilia, galdetzen, Egunean galdetu. Hori da. Bestela txanda pasa. Bai. Bestela zoramen bat bihuiak atzen da historia, ez da? Bai. Bestela lagaberko zenun mekanika izatea, bakarrikan ibiltzeko sare sozialetan erantzuten jendia, ez da? Bai. Karo. Ondo. Bueno, hau, ni usten da txipi hauek, erruak botako xio eta beste txipiro hori hor utziko dela. Erruak iteko, ingo, 1, 2,
Eta gero, erriti moztu, eta banaka jarriko ditut horrela. Bueno, eta irati, zuk zeiten dituzu, dana montatutakoak, o jendea zuzenekoak eta golare baiten ditu, ez dakit iten dituzun zuzenekoak ere bai? Bai, batzuetan bai. Batzuetan bai? Bai. Gertutasuna ematen diozu jendeai, ez Hori da? da, bai, jendeari asko gustatzen zaio, Bai, ez da? Bai, bai. Eta? Ze zurekin hitz egin aldute, galderak egin, eta ni Momentuan bertan, ez da? hori da, bai. Claro. Eta nola iten dezu hori nola iten da? Zer, nola irakurtzen da idazten erantzun behar da? Zeratik, entzun ez da entzuten, ez da, jendiai? Hori da, bai, Vale, bai. eta? Ni hori, normalean lan bat, adibidez panel bat ateratzen, ateko panel bat. Bai. Mobila lekun batean jarri albade, eta bitartean, pixka bat irakurri, lan egin, hola nabil, bai. Vale. Baina ez lan guztietan. Claro. Eta, hola zer da, atseginagoa lana, edo batzutan gogorragoa? Gogorragoa. Gogorragoa? Bai, niretzat bai. Ibili bertzea laua izetara, ez da? Bai, gainera, direktoan nagoenean, asko gertatzen zait, trabatzen naizela, edo adibidez gauza bat, pilo bat aldiz egin duala, eta beti ondo egiten duala. Eta zuzenekoan zaude, eta talia dakazten dira, ez da? Bai. Katxilamar. Bueno, hemen inberdeuna da, hoiek jarriko izut hemen platertxo bat. Vale. Hau eseria hemen utzi. Vale. Eta guain honekin erditi moztu. Bai. Oso ondo. Eta garrantzitsu da gero ondo eukitzia. Vale. Eta guain gero sentimetro batekoa moztu, eta gero nabazu beste behin horrela, bale? Vale, oso ondo. Venga, zure kontu. Oso ondo, hau egia dantzan hasi dira, behitu hau da, barruan jungo dana, tipulan barruan. Eta gero hemen txe, behitu, mandio guain egurra pixka eta zidanian hau dana ja bere itxura eharra hartzen, eta hemen ingo dioguna da, guain, txibilan tinta bota, kasu honetan potxana da, potxana, prestatuta etortzen dianak potxanak izaten dira. Botazko dio, goiaraka da ehar bat, tinta beltza gelditzeko gure nazketa, eta guain, behin, hau bota dioten nian, erre baino lehenuo, behitu, saldakin bete ingo dugu. Barazki guztik tapatu arte. Iepa, erdila botako jot, eta gero gehiago berbau, botako jo gehiago. Vale, oso ondo, eta hori bai, ezin hobe. Goaz hemen eitzein, baina goaz txerrik itxarraka, Bai. Oso ondo, honei gatza pixka botako jot. Bueno, eta guain, mekanikari zea, zure lanbidia da, ogi bidia, baina pasiotako bate bai, ez da? Bai, Familien oso soinu zaliak zeate, ez da? Motor zaliak, ez da? Bai, niri asko gustatzen zaizkit, ez, autoak, eta bueno, gustatuko litzaidake, auto potente bat izatea, ez, ondo... Kontuz gune, Bai, hori beti, buruekin beti. Baina bai, gustatu zaizkit. Zein da gustatzen zaizkizun autoa? Zein da nahi dezun kako txia eukio auto bat esatezuna, hola berezila? Ni oraintxe bertan konformatzen naiz, adibidez GTI batekin, ez? Ja, eharra, nire bai. Bakizu nire lehen biziko kotxea izan zan GTI bat. Ah, bai? Bai. Serie 3. Nire amana zan, GTI-a, Golfa. Bai. Gero anaiak hartu zuen, eta nik birrindu indukio. Relikia. Izan da, baina hartu nuen, bai, gaina kotxeko gorra, zekan ez dakit, 200 kilometro hola, eta nahi aguantatu zine, bai, imaginatu. Baina kotxe harra da, bai, Golfa, ze polita da, bai, tamaino ideala. Hori da, bai, oso polita. Hori da, zuzatezuma, bai, kotxe gazto bat, potentio eta eharro, baino, bai, konsumuak eta historiak eta dana gora, bai, gorpila, bai, pastilla, bai, segurua, bai, impuestua, dana gora. Bueno, hemen gaude, saltza, txipin saltza, behitu, hemen dakau, utziko dugu salda murrizten, eta gero pasadoretik pasako dugu. Hemen, igual daka pixka koipe gailegi. Ingo deuna da, iragatzi, koipe hori keintzeko, eta gero inbiar deuna da, behitu, hemen dakau ja ostuta tipula, ingo ditut iriki, esan dizueten bezala, berezitasuna gaurko izango da, ingo deula da, tipula iriki, behitu, hemen irikitzeko kenduko jot lehen estuten kendu hau pixkato beto, hemen bastarreko hau ere bai, eta gero ikusiko zuze gauza berezi ingo dugu. Ingo dugu, hau dena iriki, txukun, hemen sartu reienua, itxi, eta gero tintan sartu, behin prejitu deunien irina arrautzetik pasa, eta bertan sartuko dugu. Oso no. Earra reseta gaurkoan. Eta guain bitartian jungo gea, beste reporte bat ikustea. Ados? Ados. Eta noa jungo gea, txoko malespera. Ikusiko zuek, Bilbon dao, eta gauza goxo kiteitua. Bazen area.
Apa Joseba, osta hemen nauzue, Jurgar egita uruburunaz, ondori botxoko jatetxekoa. Baina geur, malaspera txokoan gauz, hemen miribilan, da apurtxu bete ikusiko zue zerrekin dugun berton. Bakizu nik Asiako sukalde mota iken dutela, da, bueno, malasperako jaubiek kontakte bien niaz, apurtxu beta hemen klasik eta emoteko. Klasik bi motatakoak emoten dugu, ezta? Urteko klasie eta gero monografikoak, apurtxu bete espezialak. Batzutan mexikanoa, euskaldune, peruanoa, japoniarra, ramen kurso batzuk, apurtxu betanetarik. Da gero klasitas aparte, garagardo katak egiten diez, gaztaien katak, gardoen katak, da nik pintxo batzukaz, da apurtxu bete dastaketatxu bete egiten dugu, ezta? Da gero azkenengo gauza bat egiten dena, holan team buildingek. Enpresantzako gabonetako afaritxek edo inbierretan, team buildingek organizatzen die, eurek egiten dabe sukaldatu, nik apurtxu bete pauta batzuk eta emonez, eta gero eurek egiten dabe euren jatekoa, jan, ezta? Gaurko ukigun ikastaro izen da urteko ikastaro normala. Da gaur retokeak egitea, makaioa bizkaierara, apurtxu bet pilpilu egin jogu, eta da joarriro deitzen dara. Eta atorren hastien, gulas bat edo holako zeus erringo dugu. Bueno, ez naz asko gizabe enrolleko, da gaur ringo dugune da, pasan hastien Peruko monografikoan inauen plateretariko bat. Bueno, bi platerin nauzen, da ingo gune da, bizek plater bakarrien batu. Kausa limeña da ceviche, bizek batera. Gaur erabailiko guzen osagaiak, honezetie. Tomate apurtxu bet, aguakatie, limak, silantroa, kipula gorrize, patatak, honek ja gozitxe dekoguz, makaioa, aji horize edo aji panka, kipule gorrize ospindute, eta jalapeñoak. Gero, gazta krema apurtxu bet, eta letxe tigre apurtxu bet kaldoa, Peruko tipikoa dana, apurtxu bet gure ceviche egiteko. Ceviche bakarrik 5 minutu izten da mazeretan, orduen kausa apurtxu betengo dugu. Bi patata erabilike, azalaken du. Bueno, reseta hau kolon aurrekoa da. Kausa izena, kausa berbie, ketxua izkerati dator. Bertan Perun esan nahi duguna da, apurtxu bet, elikagaia edo beharrezko dan jatekoa, ezta? Ego Amerikan patatak eta tuberkuloak asko dekieselez, hau da eurentzako osagai elemental bat edo esateko moduen, ezta? Bi patatatzako kipule gorri erdibet erabiliko dugu, brunoazen txikitu, eta hemen etxiko dugu apurtxu bete mazeretan lima supuagaz. Da gero, beste bol baten, patatie bera, txikituko dugu barillatxu bategaz. Malaspera izena da mehaztegi baten gaitik, ez da? Bilbon dauz hiru mehaztegi, egon ziren hemen miribila aldien. Malaspera da bata, San Luis deko bestiek izena, da gero orgora hau da abandonada mehaztegize. Da hemen azpizen Malaspera González, horraitik ipintzi izena hauengo txokoari edo eskolieri, ez da? Silantro apurtxu bete txikituko txagu, patetiri, gure kausa platerari botatzeko, kausa limeña, Peruko sarrera hotz tipiko bata, ez da? Da alda apurbete gehitu oiozkoagaz, arrainekaz, berdurekaz bebai, gazta krema apurtxu bete botako txagu, koiaka da txikitzu bet, txikitze edo, eta mazeretan entxidogun kipulie. Oneri, gatza eta piperra hotza botako txaguz, eta oin, barilla baten bitartez txikitzu ingo dugu. Ikusten bada apur bete zikutsu gatzen dela, apurtxu bete lima zuku gehiago gehituko dutxagu. Hau listo da. Hain falta zagu ceviche eikie, da gero montaketa da listo. Ceviche esaz egitan normalien arrain zurizekaz. Ingo guna salaken du, da dutxo batzuk ingo guz, bale? Gordinita da ingo dana da apurtxu bete zukaldatu lima zukuegaz eta gure letxe de tigregaz. Kipule apurtxu bete gehituko txagu, txiki-txiki, silantro apurtxu beti pingo txago bai, tomate apurtxu bet gehituko txagu, apur bete laukitxoetan hau eta pikante gustatzen batzatxue, aji horize botako txago apurtxu bet, ezta? Ajize zer da Perun, guretzako piper txorizilue esaten dana berton, haue piper bata, da eurepe, barruko pulpie ataten daue, eta gehitzen dago, ezta? Da honeri, salda txilkanoa botako txago apurtxu bet, soja apurtxu bet gehituko txagu bai, eta ostabe lima apurtxu bet, ezta? Limak zeingo dutxo, apur bete arraine sukaldatu. Oin itxiko dugu
3-4 minutu apurtxoen maseretan. Eta gero baia, gure platerra prestatuko dugu. Bueno, Joseba, amaitu dugu gorkoan, amendeko zue gure kausa eta zebitxien platera. Da, esperot guztuko izena, eta hemen gauze txoko malasperan, miribilan, zueren zain, gura zue klasera etorri, daztaketak egin, edo teambuildingak, edo olako cateringak edo lo que sea, hemen gara zuri txaten. Agur. Ona, Jurgi, eharra itxura plater horrek, Bai. Ze goxua, bezarka da hondi bat, hemendikan, eta horrela jarraitu lagunak, gu gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, behitu, Hemen, tipulagai, atea diot, kapatxuak, zuek ikusteko, eta hemen ingo deuna dagoain bete, txibilakin, pixka kiribildu, pasako deu, irina arrautzetik prejitu, eta saltzara botako deu. Ibiar deu, esan behar nuna, hemen barrukaldia gehatu zait, azal bat puskatu zaitena, betu zein ingo deun, puskatu lasai, eta ingo deu, erabiliko deun txibilan tintara bota. Zeratikan, tipula dalako, egosita dalako, eta lagundu ingo igulako gure saltxan. Eta ni, hauexe prestatzen jungo naiz, eta zu lagundu berdea zu betu hemen. Pare bat perretxiko ingo dugu. Vale. Hemen, inkitze bet txortena nahiko gogorra. Ingo zu labanak inkendu, eta tiretan moztu, bale? Vale, oso ondo. Eta gero, hau nexekin, bai, tiretan moztu, Vale. eta jarriko sartakila, eta hasiko gara salteatzen bertan, bale? Vale. Oso ondo, martxando. Bago, artxerek itxarrak, abetu, ingo etena da, nola perretxikuak, eta kuiatxuak pixka gutxio tardatuko un, ingo etena da, ja, sesamo olio botakoet, eta azenaioak martxan jarriko ditut. Betu, txak, sesamo olio tantatxo bat, eta azenaioak martxan. Gio botako ditugu perretxikuak, kuiatxua, eta gio jengibre raiatua, eta soja pixkate bai, bale? Bueno, hemen goaz. Ingo etena dare bai, sartai bat atea, prejitzeko betetzen ditugun tipulak. Oso ondo. Bagoaz. Olioa martxan, bale? Bueno, eta nola aukeratzen dezu irati, ze bideo igo. Zein dia, ez dakit, matxurarik gehien gertatzea, no, jendia galdetzen duenak, edo... Bueno, ni printzipioz eta tailerrera lan horrela entretenigarri bat edo etortzen denean, grabatzen dut. Esatezu, hau harrapatuko dut, no? Hori da, Ja, bai. kutsu gara, zuazen enien, ez dezu pentsatzen bi harrabingo dut. Segun zetortzean... Hori da, bai, egunean bertan. Bai. Egunean bertan, harrapatzen dezu, eta horre egiten diozu. Bai. Vale. Eta, egongo dia bideoak hor batzuk esan dezuna, jode, eta ez detatea zeatik anetze gustau, edo beste batzuk. Kontatu pixkat, nondik nahi Bai, a ber, agian badaude bideo batzuk ez prozesu oso luzea direnak, eta agian prozesuan parte bat ez dut grabatu, eta azkenean garrantzitsuena da edo, eta azkenean ez Claro, ez dugu falta dalako, esaten dana bukaerako ikutu hori, ez da? Bai. Eta ez me cago en la marra imeste lan hartu eta gero, Bai. eta falta zait hau. Hori da, bai. Claro, eta jendeak ulertu inbiar du, bai, ez da? Bai. Eta jendeak, asko erabiltzeu, jendeak erabiltzen du konpontzeko, o jendeak erabiltzen du denboa pasa bezala, eta jendeak erabiltzen du... Bueno, esaten diana da, bai, beraiek erabiltzen dutena. Vale. Bai. Eta eskatzen dizkizueia gauzak, esanez, behitu, Bai, hijo... takize gertatu zait. Bai. Ikusten nun ustet ikusi nula bat zuria, Bai. retrovisoreko intermitente bat aldatzen. Bai. Bai, ez da? Bai. Eta, bai, esan zen nula ezin zala aldatu bombilla eta aldatu Hori bezan da. pieza guztia, ez da? Bai. Vale, eta horieteko garaian. Jendia ez da adibidez eskatze izuna esan, behitu, nahet pastillak aldauko txekoak. Irati, Bai. erakutzi mesedez, edo. Bai, eskatzen diate, Ze bai. gauza erakutzi izkizue? Bueno, printzipioz... Eskatu dizkizue erakusteko barkatu. Bai, bueno, zerraduraren bat, Bai. autokoak erreparatzeko, edo nola atera, edo olako gauzak. Egia da, azkenean auto hori tailerrera ez baldin badator, eta arazo hori ez baldin badadu, ezin dut bideoa Claro, egin, ez? claro. Orduan, Zan bezu, zaila da. karri zazu kotxia eta ordu ningo dugu, ez da? Hori da, bai. Orduan ja este nahi, bideoa, ja indiazu. Bai. Eta, voltatuko zea makillajeko bideo txon bat itea eta hola, edo ja mekanikakin geldituko zea, o nola dijo irati asuntua? Segurazki ez. Segurazki ez. Horrela geldituko naiz, lan pilo bat darama eta azkenean ezin ditut bi gauzak egin. Ba, gero dan erdizka, ez da? Bai, hori da. Hobeto zeo zertan, buru larri eta... Bai. Ondo. Eta, bueno, zure aita o anaia ez alda animatzen bideo horietan ateatzen, edo ez aldituzu engainatzen, edo ze. Ez zaila asko gustatzen. Ez zaila gustatzen? Ez, ke ba.
baina egin beharko du, pentsa zerbait, Hori no, da. ikutu bat eman, Bai. zu reportari bezala, eta behaiek lanian jarri, eta... Hori da, ondo egongo litzateke Bai, hori. ezta? Bai, Ni ideiak ematen nahi nez, Bai. Ideiak txuk ematen nahi nez. Gero, segertatzean ikusiko deu. bai. Vale. Eta rally eta Formula 1 salia zeate etxian. Ni baki Formula 1 oso salia zeatela. Ez da rally jarraitzaia zeaten, o Paris Dakar, holako egiten dituzuen, edo... Ez, formula bata bai. Bai, Asko, bai. Une oro hori. Bai. Vale. Beti danik, hala ikusi ezue hori etxian atope. Bai, aitak eta nahiak beti. Bai, Eta ni azkenean, hor nagoenean baita ikusten nuen, eta... Eta ja ulertu itezu, ja, ez da? Hori da, bai. Eta ja biziatu inzeare bai, Bai, pixka bat, bai. Pizka bai. Bueno, mekanikaz aparte, lan kontu gutxiko ditugu, eta ez dakit hobbiak eta baldazkazu, dakit, dana ez da izango soinua mekanika eta olilua, ez da? Bai, ez, bidaiatzea asko gustatzen zai, lagunekin egotea, bai, Vale. hori generalmente. Bidaia, zein dezu, nun indezu azkenengo bidaia, ozer dakazu antolatuta urrengo bidaia, Azkenekoa kruzero bat izan zen familiarekin. Onda, nondik noa? Joan ginen Greziara, Kroazia, bai, hortikan egon ginen. Ona, Bai, nik oso ondo. nik nun Natalikin. Antzeko zerbait izan zen, ez dakit zitzan zen Kroazia o nola zan, Venezia tikan, eta hortikan atera ginen, dengun Grezia, berdina? Bai, berdina. Antzeko zerbait izango zan. Bai. Jope, hoi da jarra, likuak, hori da, Oso. aukera ona, denbora gutxian gaina leku asko ezagutzeko, ez da? Bai. Moztu hau tiretan. Tiretan, hola. Bai, beitu, ez, atea sortzi oztu, tiretan moztu, eta bertara botako Oso etxugu, ondo, bale? bale. Ingo deuna da baita ere ja, honea bota, hartua, botako deure bai, soja pixkat, txak, bale, eta gero ingo zuna da jengibre hori pixkat raiatu, Bale. bale? Raiatzeko emango zuten men raiadoretxua. Bale. Eta ingo zuna da, gero, pixkat azalak endu, Bai. pixkat raiatu, hemen pastatxo bat ateko eta pastatxo hori botako dugu, bale? Bale. Azala baita honekin edo... Azalak endu labanekin. Labanekin, bale. Bale? Bale, oso ondo. Venga, hau listo. Eta inbiertena da saltza martxan jarri. Eta behitu hauek, laben goitu horrela. Irineti pasa. Ze bokau berezi jau, tipulak. Tipulak gustatzen altzaizu. Bai, asko. Bale, ez nahi gustatzen piperran sartu, Bai, hori da. Nire tipula salian, ez gaina hola egosita xamurra gelditzea. Bai, oso. Kristuen xamurra geldituko dago. Bai. Ondo. Vale. Bueno, eta hemen Donosti jarra izan da, takit zurlariare basea, ureta gustatzen zaizu sartzia, edo futbol salea, o kiroletan, askotan soinua gustatzen zailuna, egio olako gauza asko ez tezki Bai, gustatzen, ez, kirola ez asko. Ez, Gustatuko litzaidake kirolen bat asko gustatzea, baino ez Ez da tezu iritsi topatu. momentua, ez, Ez tezu oraindikan topatu. ez. Bueno, izten bada ondo eta bestela ere ez iristia. Hori da. Esate, izan berna zoriontxua, ondo pasa, eta osasuntxu ibili. Hori da. Eta burua okupatuta, hori Bai. sofan eotekoa etxea, zu, mekanika Ez. eta gaina alde batea eta bestea, orduan lasa ibili. Bai, hori Gaina, bai. ni edade batetik aurrera garbiak atena da, kirolein berdala, Bai, baina lasai, Hori da, lasai. Zertik, hori da. jendia, ni tenitzen puskau, ez dakik kirola lasai egiten. Orduan, beti, o pelota agun da txorkatia puskau, o surfe agun da eta gizein. Eta guain, arrantza guten naiz, eta esate, betu, kiston ondo nago. Xo! Bueno, hemen geldituko gea. Hauek botako ditugu, hori da, raiatu hori, gie botako dugu honea, hemen utziko dugu hau hemen, bi buelta emango jo gorrela, tak, dana martxan jartzia eta pixkat murriztia, hau ese prezituko ditugu, eta inbier deuna da gauzatxo bat. Beitu. Ingo dugu, hau hemen jarri, eta nola erorite zaigun, truko badakat hemen makiltxo bat jarriko jau, horrela xe, makila jarri, horrela, eta ingo deuna da, hau, bertati pasadana. Beitu. Hemen dakau, porrua, tipulina, baratzu jale pale bat, eta gero, salda. Bueno, utzi gaitazu hemen, 2 minutu hau pasatzen, prejituko ditugu tipulak, hau murriztuko da, eta segituan gatoz, plateraratzea gaurko errezeta. Bueno, lagunak, eharra itxura hartu digu, Bai. Beitu nola dan, gaina pasa horretik pasatako saltxak beti ikutu berezio daka, Hemen dazkau barazkik, ingo diola hemen, ohetxo bat barazkina, vale, oso ondo, horrela xe, ohetxo bat,
Bi jarriko ditugu platertxo honetan, behitu. Bat, eta tipula paralillo kenduko jau, eta bi, horrela, xe. Bale, eta guain, bota behar dugu, saltxatxu egin deuna gainetikan, aber nundakaten, hemen dikan. Bueno, orduan, TikToken, zurekin nahi badue kontaktuan egon, nola topatuko zaitugu? Bueno, irati etxandi jartzen. Irati etxandi, zure izen da abizenak dira, ez da? Hori da, bai. Vale, eta Instagramen, ebai, berdin? Berdin, bai. Berdin, vale. Galderak esan dakua, egunean erantzutetu, urrengo egunean zaibali mazabete, eze onzai, Aitu, bixi bili. Bueno, Irati, placer bat zuen izatia. Eskerrik asko, ba hori, zure gauzak ebai konpartitzegatik eta gudanok errexo konpontzagatik gure autuak. Eta hemen dakazue, gaurko errezeta, behitu ze tipula berezia indeun, txipiz beteta eta barazki earrearrakin. Mil esker etortzen atikan, eta zuek, bihar arte launak. Agur. Adio.